Nerea Loiolak, Maria Raimondezen basatiak begirada libre bat hilekoari gorputz askotarikoetatik liburua euskarara ekarri du. Lanak Susa argitaletxeko Lisipe bilduman ikusi du argia. Espainolesko edo erderazko bertsioa irakurri nun, Pikara magazineko kazetariek elkarrizketa bat egin zioten Maria Raimondezi, bertan aipatzen zuten liburu hori eta itsugarri interesgarria egin zitzaidan, eta orduan Susako Lisipe bildumakoei proposatu nien liburua euskaratzea, interesgarria iruditzen zitzaidalako euskera zeukitzea, Jule Goikoetxe editoreari eta argitaletxekoei proposatu nien. Azken batean, hilekoari buruz hitz egiten du liburuak, baina ez da hilekoari buruzko liburu bat, ikuspegi askatzaile batetik gogoeta bultzatzen du, eta hilekoaren bitartez askotariko gaiak jartzen ditu autoreak mahai gainean, gorputzak, sexismoa, ekologia, rasismoa, transfobia, eta bar, hileko hori zeharkatzen duten hainbat elementu identifikatzen ditu, eta horretaz hitz egiten digu. Nik uste liburu honen alde indartsuenetako bat, dala ez dagoela idatzita bakarrik irakurle espezializatuentzako, baizik eta edozein irakurle gazte heldu, gorputz menstruatzailea izan edo ez, irakurri beharreko liburu bat iruditzen zait, eta ulergarria eta interesgarria. Bizitzako uneren batean, giza biztanleriaren erdiari baino gehiagori eragiten dion gorputz prozesu batek, kulturala ere badena, ez al luke gogoetareko oinarrizko gaia izan behar. Sinestezina dirudien arren, hilekoari buruz hitz egitea zaila da oraindik ere. Ikuspegi askatzaile batetik eta gogoeta bultzatzea helburu, basatiak liburuak hilekoa baliatzen du askotariko gaietara heltzeko bide gisa, gorputzak, sexismoa, ekologia, arrazismoa eta transfobia. Azken batean, hilekoaz hitz egitea mundu osoaz hitz egitea da, eta bereziki ezarritakoari jarraitzeari uko egin eta bere errebeldiarekin denontzat hobea den mundu bat eraikitzen duten basati ugariez hitz egitea. Liburuan gai interesgarri asko daude, aipatu dituzten bezala, baina niretzako badaude horrela hiru dimentsio oso presente daudenak, pixkat hitzaurrean edo aipatu ditudanak, eta horiek aipatzea gustatuko litzaidake. Maria Raimondezi buruz, aipatu duten bezala beraiek, bere obran oparotasuna azpimarratzea, oparotasun horren barruan erregistro askotarikoetan ibiltzeko daukan erreztasuna, Maria Raimondezek indu zientzia fikzioa, saiakera, narratiba, artikulu zientifikoak, antzerkia, alegia, formatu oso desberdinetan mugitzen da, eta itzultzailea da, esan dizut itzulpen asko ere egiten ditu, formatu desberdinetan baita ere, eta gai desberdinetan mugitzeko ere gaitasuna handia dauka, ez? Bere doktore tesirako ikertu zituen adibidez, analisi kolonialak literatura gallegoan eta itzulpen gintzan, ez? Baina gero oso presente daude bere gai desberdinetan, sexu genero disidentziak, geopolitika, ingurumen auzia. Orduan uste berak askotariko formatu eta gaien artean eraikitzen duela bere pentsamendua eta praktika, baina beti daudela zimendu batzuk edo dimentsio batzuk oso presente, ez? Batzuek badaukate zer ikusia aipatutakoekin bere ikuspegi kritiko bat, ikuspegi etnozentrikoekin eta errazismoekin oso presente dago bere lan desberdinetan. Gero, aipatu dutena, baina nik uste liburuaren oso definizioan bada, berak, konplexutasun handiakin heltzen diela jakintza feministei oso modu divulgatzailean, hori, esan dizut hori, konplexutasun eta divulgazio horren arteko bide hori, uste, badala zerbaitola karakteristikoa baita ere, eta gero, berak itzultzaile bezala egiten ditun gauza desberdinen artean ere, badago ere oso presente berak beste leku batzuetan egiten duan lana giza eskubideen inguruan eta osasun sexual reproduktiboan inguruan. Eta uste hori ere badagola liburuan presente eta bere
gai desberdinak eta formatu desberdinak izan da, badago oso estilo propio bat, eta oso idazteko modu oso fresko bat, uste nereak esan duala, tono bat, oso eramaten zaituna, interpelatzen zaituna, baina, hortxe eramaten zaituna, ez? Eta liburuari buruz, nereak aipatu du, gai askori heltzen die, marko bat ematen digu nolabait genero desberdinkerien inguruan eta genero arauen inguruan, eta hor kokatzen dizkigu, ez? Hilekoan azalpen biologiko, sozialak, osasunan inguruko ikuspegiak, merkatuak horren gainean daukan esku hartzea eta bar. Aipatu bezala nereak baita ere, asko lantzen duana da, hilekoan inguruko ikuspegi esentzialista eta biologizisten ikuspegi kritiko bat, baina baita ere hitz egiten digu desirari buruz, bizipen sexoafektiboak, gorputza, odolankudaketa, eta berak beti dauka presentez geografia desberdinetako realitateak, eta ere tartekari hitz egiten digu, adibidez, giza eskubideen marko horretan, higiene menstrualan gaia, nola horretarako aukerarik ez dagoen lekuetan, ez? Sartzen gaitu hor, ikuspegi batekin oso nik irakurtzen nuanean, iruditzen zitzaidan, ez? Bera nolabait dagoela Galiziatik munduari begira edo, ez? Nolabait munduan ordena hegemonikoak edo zartatzeko begirada batekin gai desberdinetan. Hori esan da, hori gai askori buruz, aipatu dituzten gai asko lantzen ditu, niri interesatu zaizkiten edo nik ikusten ditu liburuan, zuzenean aipatzen ditulako, baina zeharka oso presente daudelako, 3 gai aukeratu nituen pixkat hitzaurrean edo horri buruz hitz egiteko, nolabait elkarrizketan jartzen ere, Maria Reimondezen saiakera ederrau, osasunan aktivismo feministekin, hilekoan ikerketa kritikoen eremuakin, eta zientzian kritika feministan eremuko ekarpenekin, ez? Orduan, lehen dimentsio bat izango litzateke, mendebaldeko gizarteen eta ezagutza biomedikoen androzentrismoa eta binarismoarikiko ikuspegi kritikoa, ez? Nolabait abia puntua bada, ez? Azkenean androzentrismoan ondorioz, gutxi ikertu dira gorputz prozesu batzuk, eta ze pertsonan minak, ze pertsonan bizipenak ikertu dira, horri buruz hitz egiten digu nolabait, ez? Orduan, estigma, patologizazioa, merkantilizazioa hori danak kokatzen digu botere egitura batzuen baitan. Eta era berean, androzentrismoan beste aurpegi bada, biologian ikuspegi binarista hori indartzea, ez? Hori ere bada androzentrismoan beste eragin bat, eta nolabait enfasi guztia jartzea azalpen biologikoak egiterakoan, sexu dimorfismoan, modu oso polarizatzaile batetan, eta dakigunean, errealitatea askoz konplexuagoa, dinamikoagoa, eta anitzagoa dela, ez? Gainera sartzen geranean, hilekoan azalpen biologikoetan, bai hori biltzen duten prozesu fisiologiko guztiak, bai materialtasun biologiko hori dana, eta bai errealitatea da pertsonen esperientziak oso anitzak dira, ez? Oso elkarreraginean funtzionatzen dute, prozesu guzti hauek, eta oso determinatuta daude, bai inguru giroagatik, eta bai kondizionamendu sozialegatik. Orduan, pixkat biologian ikuspegi hauek, nolabait zientzian kritika feministak erakusten digu, interpelatzen gaitu, biologia, natura eta politikan arteko galdera horien inguruan, eta uste dut berak dagoen hitz egiten bakoitzean azalpen edo biologian inguruko ikuspegi hau, beti dauka ikuspegi hau askoz dinamikoagoa biologiari lotuta, eta anistasun hori erakusten, eta pixkat kritika bat egiten, eta gainera mendebaldeko gizarteetan tarteka gehiago, baina biologizismoak indartzen dira berriro, eta uste ematen dizkigula liburuak tresnak ere, oinarri sendoak ere hori ulertzeko nola gertatzen da, zergatik, eta nola askoz konplexuagoa da nire ulertzeko oso modu divulgatzaile batetan, ez? Beste dimentsio bat oso presente dagoena lan honetan, eta esango nuke bere lan desberdinetan da, ginekologia, teknologiak eta arrazismoan analizi bat, ez? Berak hemen ere hartzen du hilekoa eta modu orokorragoan ginekologia, nolabait erakusteko ginekologian eremua bai nola sortzen da ginekologia garaikidea batez ere, eta ginekologiari lotutako gailu eta teknologiak nola sortzen dian batetik izango dira nolabait emakumeen gorputzan subiranotasuna aldeko aurrerakuntza garrantzitsuak, ez, espekuloa, pildora eta bar, baina era berean teknologia hauek oso erabilera kolonialista fuerte auki dute, ez, eta orduan pentsatu behar da, pixkat ere bai, teknologia guzti hauek historikoki nola erabilidian, nola sortu dian, eta horren inguruan ere, pixkat gogoeta hori ukitzea presente, gaur egun ere teknologiak behar ditugulako, eta teknologia horiek nola eta zertarako ere ondo pentsatzeko, ez?
pixkat ginekologiari buruz presente dauka nola, adibidez ginekologia pixkat 19. mende erdialdetik aurrera, egiten dian esperimentazio gehienak emakume beltz esklauekin egiten dira, baimenik gabe, praktika oso violentoekin, histeria da beste adibide bat, nola ere garai honetan da, pixkat batez ere 19. mendean, nola batean emakumeen gorputzak eta sexualitateak pasatzen dian ere bai interbentzio teknologiko biomedikoen esparrura, Edo orokorrean historiari begiratuta ere bai, begiratzen dugu nola erabilizan dian politika reproduktiboak eta politika natalistak, kolektibo konkretuekin, emakume ijitoekin, horri buruz ere hitz egiten digu, emakume indigenekin, desgaitasunak zituzten emakumeekin, alegia kolektibo konkretu batzuekin esperimentatu izan dela askotan ginekologian teknologia hauekin eta erregulatu izan diala hortik gorputzak eta indarkeria kolonialari buruz hitz egiten digutela. De hecho, pentsamendu feminista intersekzionala sortzen danean, aldarrikapen garrantzitsuenetariko bat hau izango da, nolabait eskubide reproduktiboen eta teknologien erabilera horien salaketak esterilizatzeko eta erabilizan dialako taldeak. Orduan, esan bezala, niri bintzat pixkator plantamendu xenofeministak eta interesatzen zaizkit eta teknologiak sortzea, baina teknologiak eta ginekologian eremua pentsatzerakoan behar degula beti hauek aintzat hartzeko edo nola sortu izan dian ulertzeko aintzat hartu, bai ezagutza zientifikoak nola garatu izan dian, zeintzuk izan dian aldarrikapen eta eskubide sozialak, baina baita ere gatazka geopolitikoak, kolonialismoak, merkatua, politika demografikoak eta bar, Eta hirugarren dimentsioa ere oso presente dagona eta niri ere asko interesatzea dena da pizkat berak osasungintza publikoan garrantzia nola nabarmentzen duan lan guztian zehar. Orokorrean publikoan garrantzia, esango nuke oso presente dagoela ere bere jardunean. Baina, pixkat hona ekarrita, nik hitzaurrean egin detena da pixkat, ere bai, azken urteetan egon dian politika publikoak, osasungintzan ere moan hilekoari lotuta egon dian politika publikoen pixkat analisi txiki bat, segia da 2023an berritzen dela edo aldatzen dela 2010ko lege organikoa, izena esango dut, sexu eta ugalketa osasunaren eta ordunaldiaren borondatezko etenduraren lege organikoa eta hor sartzen dela lehenengo aldiz estatu maila lege batetan hilekoan osasuna, Eta, horrek ekarri ditu erronka berriak, implementazio momentuan dago, eta pixkat horri buruzko horrekin hasi dut pixkat hitzaurrean atal hori, baina politika konkretu ez gain badago irtenbide strukturalagoen behar bat, eta hori basatiak liburuan hori oso presente dago, Berak, nolabait Raimondezek, baliatzen ditu hilekoari lotutako desberdinkeria sozialak, bere hitzetan, guztiontzako irisgarria izango den, osasun sistema publiko duin eta unibertsal baten beharrak hartzeko, non profesionalek baldintza duinetan lan egin ahal izango duten, behar dituzten baliabideekin eta genero ikuspegiaren inguruko formakuntza egokiarekin. Alegia, pentsatu behar dira hilekoari lotutako osasun arretarako politika konkretuak, baina nolabait horretarako eta oroar pertsona guztie gorputza eta osasuna zaindu ahal izateko ezinbestekoa da pertsona guztiek lan eskubideak, errenta basikoa, erregulazioa, paperak, sarrera, gutxieneko sarrera ekonomikoak, eta hori dana izatea, beste eredu ekonomiko bat izatea, osasunan inguruko beste planteamendu publiko batzuk landu ahal izateko. Orduan, nik uste dut politika gauza batzuk aldatzen daudela eta politika hauek ospatzea ere garrantzitsua dela, ze azkenean da osasunan aktivismo feministen borroka, urte askotako borroken ondorio badala, baina era berean bizigera momentu batetan ere desberdintasun ekonomikoak asko dela hasten, eta Euskal Herrira karreta ere osasun sistema eta bertako langileak ere gero eta egoera kaskarragoan daude, osasunaren privatizazioa ere daukagu aurrez aurre, eta horregatik, pixkat, liburu honetan dagoen espiritu hori karri nahiko nuke, nolabait hilekoaz ari garenean, ari gara hitz egiten bizitzan, edo hilekoari lotutako desberdinkeria sozialez ari garanean, ari gerala mahai gainean jartzen ere bizitzan prekarizazioakin, ingurumen faktoreekin, faktore ekonomiko-sozial materialekin, zer ikusi haukaten faktore egiturazko asko, Eta horti dator pixkat hitzaurrean izenburua ere zertaz ari gara hilekoaz ari garenean, Gai guzti hauetan, gaur aipatu ditugun gai guzti hauetaz ere ari gara,
Eta horregatik, nik uste dut pentsatzea hileko edo liburu hau adibidez dela bakarrik hileko duen pertsonentzako edo pixkat horren inguruko informazioa behar dutenentzako badala nolait restrikzio androzentrista batzuk jartzea, ez? Eta uste dela interesa daukan edo norentzako ze gai asko heltzen ditu gaia da hilekoa.